1987ko martxoaren 23an, Josu Zabala Salegi eta Iñaki Bilbao gaubeka Bilbon zeuden, kasualitate hutsez korrikaren amaiera zen egun eta ordu berean. Etako komando bat osatzen zuten, eta iparraldetik zetorren bitartekari batekin hitzordua zeukaten La Tortilla tabernan eguerdiko 12etan. Iñakik inguruak zaintzen zituen bitartean, Josu edo Basajaun La Tortillara abiatu zen kontaktuaren bila. Ez dakigu barrura sartu zen edo ez, baina kontaktuaren gana etzen aurkeztu, eta honek alde egin zuen denboratxo bat igaro ostean. Iñakik bitartean elkartzeko ezarri zuten lekuan itxoin zion, baina ara ere etzen agertu Basajaun. Desagertua zen, lurrak irentsi balu bezala Bilboren erdian. Milaka euskaltzale festa eta errebindikazio giroan zebiltzan bitartean. 4 egun geroago, martxoaren 27an, hilik aurkitu zuten Itziarko mendi batean, bihotzean tiro bat zuelarik. Autopsiak dioenez, 26ko gauerdian hil zen. Bersio ofiziala suizidioarena izan zen, baina zantzu ugari daude hil egin zutela baieztatzeko 3 egun bahituta eduki ostean. Orain arte uste izan da operatibo polizial sekretu batek harrapatu zuela Josu egun hartan. La Tortillara iritsi baino lehen informazioa ateratzeko. Baina ara non lekuko bat agertu den, handik 2 ordura Josu ikusi zuena Arenal inguruan. Oinez urduri bizi-bizi. Horrek beste hipotesi batzuk ireki dizkio kasuari. Operatiborik ez zegoen. Haren jarraipena La Tortillan bertan hasi zela pentsatzen dugu, ustekabean ziurrenik, denboran luzatu gintzen, eta haren baitzaileak improvisatzen aritu behar izan zuten. Prentsaurreko honetan laguntza eske gatoz eta lekukoak behar ditugu lekukoen bila gabiltza. Batetik, ea norbaitek ikusi zuen Josu egun hartan eguerdiko 12tatik aurrera. Nontzi joan edo nola. Edo norbaitek ikusi zuen atxiloketaren bat edo zerbait arraroa. Oroitarazi nahi dugu Josuk metro bat eta 95 neurtzen zuela mutil garaia zen, argala eta hile motza zeraman. Testigantza hau ezinbestekoa zaigu, ezinbesteko froga litzatekelako baitu egin zutela eta suizidioarenak antzespen hutsa izan zela. Da bestetik, Josu eta Iñakik gordetzeko euren pisua zeukaten arren, bakoitzak zeukan bere aldetik gordeleku propio bat. Segurtasunagatik besteak etzekiena, larrialdiren bat gertatuz gero. Basajaunek zeukan pisu hori aurkitza ere ezinbestekoa zaigu. Posible baita berak, polizia sekretuak sumatu ondoren La Tortilla inguruan pisu horretarako bidea hartu izana. Eta bide horretan atxilotu izana. Horrek lagunduko liguke Josuk ordu horietan egin zuen ibilbidea zehazten eta atxilotu zuten ingurura hurbiltzen. 29 urte daramatzagu Josuren hilketa argitu nahian, ez baitzioten bizitzeko eskubidea bakarrik urratu, ikerketa eta justiziarako eskubideak ere ukatu zizkioten. Hala ere inoiz ez dugu etxi. Bidean aitea galdu dugu, azkeneko momenturaino bere semeari zegokion egia jakin izan nahi zuena, eta bidean ere babesa eman diguten lagun izebata osabak. Denbora gehiegi daramagu itzaletik argira abiatu nahian. Jende askoren laguntzarekin gaude gaur hemen, bizi osoan eskertuta egongo garen hoiekin, eta behintzat lortu dugu ikerketa bat abian jartzea. Egia lortzeko ezinbestekoa den ikerketa. Baina hau ondo burutzeko jendearen testigantza behar dira, eta hori da gaur zinez eskatzen duguna. Testigantza hoien bitartez agian, posible da egia jakitea. Herri oso bati ukatutako istorioa. Eskerrik asko.